Txorienen gauna katejo kauzkagu eta aduna gardenen ere ja preso dute, ez da, Loli? Bai, ja, bueno, baditxugu argillak, olentzeroak, ipotxak, arbolak, suaiskak, denetatik badago, ja. Eta jendeak gustatzen da, ez? Horrein jarraitzen doa paintzen. Bai, hombre, pentsazazu etxietan umetxikiak daudenean eta polita da, azken finean, bueno, Bai, eta, bueno, ilusioare dakate umiak olentzero jarri ezkera bertzeo zekartzen duten, eta, bueno, badak izu gauza eta beste. Aha. Bai, egia da gabonak gehienean gustuko ditugu. Eta zer daukazu holan? Hala pixkat holan gauza bereziak, ero eskaintzeko? Bai, bueno, ba, zuhaitzak daude, argillak daude, zuhaitz horiek apaintzeko traste bila badaude, gernaldak eta hori badaude, olentzeroak badaude, ipotxak badaude, bueno, egia da lore moztua, landariak ere, gorrixkan pila bat daude, eta bueno, ez da zaila. Etxe bat horrela gabonetako apaintzea, ez da zaila, eta gustora, guk gustora, eta erostera etortzen den jendea ere, gustora etortzen da. Bai, eta zure zen, gaina umekin egiteko plana bada baita, ez? Artu, tamen, gauzen argia jartzera, gauzen zuaitza pixkat. Hori da, bai, eta, bueno, egia, denak gustora ezkenian, eh? Eta zuek ere badakizue, gerturatu beraien hiru dendetako batera, eta bertan izango zuen denetarik gabonetarako. Bueno, Loli, izokina hor dauka sartzeko ja egiten, barrukaldea zerekin txukundu behar dugu zara, zekar ba, beira, lore freskoakin egingo dugu, eukaliptoak, beti goxuak eta... Bai, eta berde kolore hau, gorrillakin horrela nastua eta argi batzukin eta horrela, ba, gure txurieneko sukaldea goxo-goxo apainduko dugu. Bai, jore, gero ekarri txugu pinu batzuk. Bai, eukarziko da. Bai, kandelen bat piztutaren ere gustatzen zaitzuri. Kandela piztua ere goxua da. Eta, bueno, haber ze gehiago pentsatuko dugu. Zuaitza bai, zuaitza jarriko dugu. Baitare, badakagu zuaitz bat, sorpresa. Eta oparia gazpian? Baitare, jarriko txugu. Bai, niretzat aduzu oparia? Niretzat. Bai, izokina. Ah, bai, ongi, izokina guztua. Bueno, eta zer behar gehiago? Ikusiko dugu, haber, martxa, berian haber zer gehiago sartzen galdun, edo ez, ez dakit seguro. Ikusiko dugu, hori da, baina ikusiko dugu. Ze, aukera zabala hor aduna, endanea eta gorbeian daukazue. Han, azkenean, bueno, ba... loragintzarako, baratzerako, etxea apaintzeko, nahi duzuena. Ni, onartu behar dut, holako gauzak, loreak eta enaiz izan inoiz jarraitzailea, eta zuek txorinen zaudetenetik, etxean, balkoian, politio daukagula. Eta barruan ere, loreak sartu ditugula. Eta zuek ere, berdin egin alduzue. Horretarako, bueno, ba, oberena, bertara gerturatu, eta bestela, telefonoa, 945-6522. Eta hori daukazue, adunan, gorbeian, eta... Endanea. Eta entalean.